Arluxet hiztegi entziklopedikoak honela definitzen du gaurko hitza: arandi, izena, aranak dauden tokia, aran basoa edo aran saia. Orotariko euskal hiztegian begiratuta, ondorengo sinonimoa topatu dugu arandi hitzarentzat: aranadi. Hainbat hiztegitara jo dugu, beste hizkuntza batzuetan nola esaten den jakiteko, horra hor gaztelaniaz, frantsesez, portugesez eta ingelesez. Gure autoren artean ez dugu arandi hitzaren adibiderik topatu. Gauzak horrela, Bernardo Atxagaren Groenlandiako lezioa liburutik pasarte bat hartu eta moldatu egin dugu. Pagadi zegoen tokian, guk arandi ipini dugu. Hala, oinez, nekatuz, ordurako ondo berotzen duen eguzkian ozituz, beste bizpairu malkarrigo eta arandi bateraino iristen da.